Nola lortzen dugu testu hau laburbiltzea hemendik ona pasatzeko? Edo eskema hau ere sortzeko? Geratu eta azalduko dizuet. Kaixo artistak, hemen gaude laburpen bat nola egiten den gaur ikasteko. Horretarako Santillana lehen hezkuntzako 6. mailako ingurune liburu batetik nutrizio funtzioaren inguruko testu hau atera dut. Beraz, ze estrategia daude hau ondo egiteko, laburpen bat ondo egiteko? Lehenengo gauza irakurri baino lehenagoko estrategiak, ezta? Begiratzea irudiak, izenburua, beltzez idatzita dauden hitzak eta saiatzea kokatzen. Lehenengo nutrizio funtzioaren inguruan hitz egiten digute, hor substantziak eta energia kontzeptuak hemen azalduta. Eta gerozeago, mantenugaien inguruan, 5 mantenugai azaltzen dizkigute. Hori behin eginda, 2 aldiz irakurri. Poliki, saiatu dandana ondo ulertzen, agian hitz baten bat ez duzue ulertuko, lasai, oraintxe goaz adibidez gantza. Zer dira gantza? Karbohidratoak, proteinak, vitaminak, baldin bazoazte ikusten, agian konturatuko zarete. Gantzak agian koipeak dira, adibidez. Gero, hauze behin eginda, behin irakurrita, zein da bigarren pausua? Bada, gako hitzak azpimarratzea. Ondo azpimarratzen, baldin baditugu, laburpena egiteko errezago izango. Eta ez hori bakarrik, 3. pausua, testua, atalez atal sakabanatu, zer laburbilduko dugun jakiteko. Horrela, zeran ikusten duzue. Lehenengo atala hementxe dago eta bigarrena hemen, ezta? Lehenengoan sustantzia eta energia aipatzen da, eta bigarrenean 5 mantenugaiak, karbohidratoak edo gluzioa, gantzak edo lipioa, proteina, vitaminak eta ura eta gatz mineralak. Hau, horrela hartuta, zuen hitzez, joan azaltzen, paragrafo honetan dagoen gako hitza, paragrafo honetan dagoen eta honena, eta hemendik gutxi gora bera 3 esaldi aterako dituzu, ezta? Eta hemendik beste 5 esaldi gutxi gora bera gako hitzak kontutan hartuta eta zuen hitzez. Saiatuko zarete egiten, pausatu bideoa eta ia gero nirea ikusiko duzue, beitu. Nik horrela atera dut. Ikusten, nutrizio funtzioa, esan dut pizka bat eta 2 hitzak, ezta? Agian batzuk ez duzue hau behar eta zuzenean ja esango duzue. Eta ia gero 5 kontzeptuak beraien esaldeekin. Baina Mikel horrela zait gustatzen, ikasteko eta eskeskatu, begiratu. Pling, lehenengo azpimarratuta, hobeto ulertzen da, baina zer uste duzu horrela utziko dugula, ez da pentsatu ere begiratu. Gako hitzak ere azpimarratuta egonda, horrela asko hobeto ikasiko duzu, ez da? Oraindik ez behitu garbira pasatuko dugu eta marraskitxo batzuk egingo ditugu. Tanan! Horrela hobeto, nutrizio funtzioa, hemen substantziak agertzen dira, energia eta mantenugaien marrazki batekin. Mantenugaia bakoitzaren marrazkia erabilita, ezta? Zelan, horrela hobeto? Hori bai, kontuz. Agian beste bideo batean azalduko dudana. Ez nahaztu eskema batekin. Eskemetan esaldiak ez daudelako horrela idatzita, baizik eta hitzak erabiltzen ditugulako. Ze moduz, horrela ondo ulertu duzue? Hori espero dut irudi hauek erabilgarri egiten bazaizue, hemen deskribapenean izango dituzue beste bat arte, gora zuek eta zuetarrak.